Atxilotuak! Atxilotuak! Aske! Aske eta aske baldintzarik gabe nahi ditugu gaur! Gaur, gure determinazioa erakutsi dugu. Gaur, ago izaiten algira. Finkatutako planak eman duelako zerrangin nuena. Hemen partaide guziekin eraikitako azken astetako planak erakutsi du. Bai, Euskal Herria paralizatu da. Bai, blokeoa egonda. Eta bai, denen artean segurtasuna eman diegu hiritar guziei. Data bat mugarri, irailaren 22a. Irailaren 22an, John Parrot eta Jacques Esnal, baldintzapeko askatasunean, aske nahi ditugu. Eta hori gertatzen ez balitz, ikusi duzue, kresenda batean gira, determinazio osoa dugu, eta kostala kosta, eta manera haundiagoan, segituko dugu, John eta Jacques etxean izan arte, eta Euskal preso guziei aterabide bat atseman arte.